Teko 11:28 minutu, gaur hasiko da Gasteizko Andre Maria Zuria torneo nagusia. Eta bertan 4 bikote izango dira, Baikoko 2 eta Aspeko 2, eta 2 finalerdi eta finala jokatuko dira ohiko moduan denak Gasteizko hogeta pilotalekuan. Gaur hasiko da txapelketa, baina lehenik eta behin aurkeztu ditzagun 4 bikoteak. Gaur hemen Artolai hartzen du, baina nik esango nuke Peña dela, oraintxe bertan baieztatuko dut, ez Urrutiko Etxeak jokatuko du Albisurekin, Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka. Urrutiko Etxea eta Albisu bikote veteranoa, San Ferminetan elkarrekin jokatu zuten, partida bat ere irabazi zuten, Mikel Urrutiko Etxeak erakutsi zuen edo eduki zuen beta behintzat distira apur bat erakusteko, bere labriteko azken partida horretan, eta hilabete eskas geratzen zaioia da profesional ibilbide hau amaitzeko, Zaratamoko aurrelariari eta noski modu on eta duin batean amaitu nahiko du, beretzako ere aukera oso ederra da Gasteizko torneo hau, zoritxarrez egia da Artolaren orde sartu behar izan dutela, baina bikote veteranoa eta beti oso kontutan hartzekoa. Larrazabal Mari Ezkurrena, bikote oso sendoa, atzean Jonek agindu egin beharko luke, aurrean Larrazabal egia da, Rezustarekin Larrazabalek ez diola hasiera ona eman, master sari hor tantoak amaitzerako garaian, defentsan eta barnaiko kamuts ikusten ari gara Amurrioko aurrelaria, baina Jon Mari Ezkurrena sekulako momentuan dago, atzean epelak eta bi ematen, frontisa bikain baliatzen, eta horrek edozein aurkariri gaiztotu egiten dio partida, eta ea zer gertatzen den hemen, baina hemen nik Larrazabal eta Mari Ezkurrena ikusten ditut favorito. Eta bestetik, Aspetik, Altuna eta Rezusta, Altuna badakigu, azken 2 partidetan ez dela oso fin ibili, atzo jokatu zuen, bihar berriz jokatu beharko du, ikusiko dugu ea aintarte laburrean jokatu behar izate horrek zenbateraino erasaten dion. Zabalak badirudi jokatuko duela, aspaldiko partez ikusiko dugu Javi Zabala ere, Mastersean oraindik ez du partidarik jokatu, Mari Ezkurrenarekin osatzen du bikotea, baina oraindik ez dute elkarrekin partidarik jokatu, eta ea zer moduz dagoen. Hala ere, hemen Altuna eta Rezusta ikusten ditute favorito, iruditzen zait bikote oso sendoa osatzen dutela, Rezusta ere Altuna aurrean izan da Rezustako hobetuko duela iruditzen zain, Mastersean duen joko hori, eta Zabala eta Zabaleta berriz, bikote oso sendoa, jotzailea, ikusiko duea Javi ere nola dagoen, Zabaletak ere aurrekoan partida oso traketsa egin zuen, baina egia da Gasteizko hogeta pilotalekua kutxuna duela, eta oso zaila dela ari aurre egitea bertan, beraz partida irekia, baina hemen Altuna eta Rezusta, honen bestez finala Altunak eta Rezustak Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka jokatuko lukete, eta hemen Altuna eta Rezusta ikusten ditut favorito. Gaur hasiko da txapelketa esan bezala, guk biharko partidaren analisia egingo dugu.